Orain arte Herrigorak egin duen ekarpena ezinbestekoa izan da guretzat, baina horretaz gain gainera agerraldiak herrian ekimenak bultatzen baditu, horrek esan nahi du ikastolaren irudia ere gehiago integratuko dela nire ustez herrian bertan. Que no solo se quede la enseñanza en euskera en algo académico y cerrado, ¿no? Ikuste dut agerraldia dakarren onurarik handiena dela. Zona baskofona diturik horretan gauden guztiok, saretzeko erraminta egokia izan liteke, ez? Euskaldunak garen jendea ikasi dugula euskeraz, behar duguna da ja gero beste lekutara joatea eta euskaraz ahal izateko hitz egiteko.